Naiz gaurra besteko apusturik etzen Zabaletak berea betez, betez zuen beten Iaz hasitakoa ezin dugu beten Berriz ere bagatoz kantatzera aurten Ia entrenatu gabe gatoz guta malez Enbajada ontatik ertengo deu errez Batzutan ola ola bestetan aldrebes Gerra emango degu prepara zaitezte Otroskoa da bata beste biak estu Tamaina guztietan daiteke abestu Dena austera gatoz hiru mutil prestu Gure aurkariak aukerarik ez du Notxarik ez degula nahiko nabaria Mingaina zorroztuaz gertu da saria Zapile hor batekin kendu izerdia Gure arma bakarra adegu ausardia Oiu eta txaloak badu eragina Hortarako parean entzulego fina Alkaragoz ez dator hori da jakina Hobetan gautxean etorri bagina Iturbe zapaltzerik ez du inork asmatu Aiaztik laupuzker ez dultzaina sakatu Antoanek bi segundu nabanera kantatu Parean jartzen dena jota bertan akatu Hiruko bat hemen guztiz borobila Borrokarako prez dalak eta fusila Atzeko aurkaria prepara dadila Aurtengo angatozta txapelaren bila Atzeko aurkaria prepara dadila Aurtengo